Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 9 da asteleena. Hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Euskalgintzaren Kontseiluak eskubideak guztiontzat lelopean deitutako manifestazioak milaka lagun bildu ditu Iruñan. Nafarroko gobernuak 3,1 milioi euroko laguntzak iragarri ditu 20.000 biztanletik beherako udalerrien hornidura sistemak hobetzeko. Landagarapenak 30.000 euroko diru laguntza emango du abeltzaintzako lehiaketak antolatzeko. Laura Aznal izango da EH Bilduren Nafarroko Parlamenturako zerrendaburua. Joseba Sironek hautagai gisa errepikatuko du Iruñan. SOS Nafarroa 112 zerbitzuak 1000 gertakari baino gehiago kudeatu ditu Doneiako bideko ibiltariekin azken 3 urteetan. Navarra Biomed eta Nafarroako Ospital Universitarioak Aptitude eta Optimax mugaz gaindiko proiektuen emaitzak aurkeztu dituzte. Nafarroko gobernuak maiatzaren amaieran hasiko du etxa bakoitzeko udalez gaindiko plan sektoriala aldatzeko herritarren parte hartze prozesuan. Mario Zerdan Paiok irabazi du Iruña Ribalen 7. edizioa. Ainhoa Sueskun eta Ana Galbe Down sindromean Nafarroko elkarteko korresponsalek lortu dute lehiaketako kartel onenaren saria. 2022ko gazte artearen topaketarako izen emateak zabalik. Iruñeko udalak baimena eman du Sarasate pasealekuan Caritasen tombola jartzeko. Jorge Cardarelli artistaren serendipia erakusketak ziudadelako mistoen eraikinak kolorez eta optimismoz bete du. Maiatzaren 16tik 19 bitartean Ekozine zinema eta ingurumen jaialdiko sail ofizialak 4 dokumental proposatzen ditu eta 7 herrialdek parte hartzen dute horietan. Donestebeko udaberriko ferien ahari onenak saritu ziren. Euskalgintzaren Kontseiluak eskubideak guztiontzat lelopean deitutako manifestazioak milaka lagun bildu ditu Iruñean. Euskalgintzaren Kontseilua eskubideak guztiontzat lelopean deitutako manifestazioak milaka lagun bildu ditu Iruñan. Nafarroko gobernuari herritarren hizkuntza eskubideak Nafarroa osoan errespetatzeko eskatu diote. Euskarari merezi duen tokia emanez. Euskara baztertzen duen merezimenduen dekretuak eta bai hezkuntza eredua bihurtu izana salatu dute. Azken egunotan ez garen bezala, gaur ez da bakarrik Euskara aldeko manifestazio bat, gaur berdintasun aldeko manifestazioa da, kohesio sozialaren aldeko manifestazioa da, eta justizia sozialaren aldeko manifestazioa da. Izan ere, ikusten ari gara azken asteotan, Nafarroako instituzioetatik hartzen ari diren erabakiak eta hartzen ari diren neurriak kontrako norantzan doazela, ezta? Batetik hor dakagu, administrazio publikoan euskaren ezagutza baloratzeko ondatu duten dekretua. Dekretu hori bere horretan aurrera badoa, herritarren eskubideen urraketak betikotuko dira, hori oso largia iruditzen zaigu. Oso largia iruditzen zaigu, euskararen ezagutza kontan hartu ez, eta Nafarroan berezkoak eta ofizialak ez diren hizkuntzen ezagutza baloratzea. Eta gero bestetik, berriki pai ereduarekin bertatutakoa. Deno dakigu zergatik sortu zen pai eredua, hori bere momentuan Nafarroko gobernuko ordeko lehendakari Andreak ere propio esan zuen Madrilen, eta kasu horretan gainera, Nafarroan dakagun arazorik handiena da, ikasleen 60% derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean ez dakala inolako noziorik euskararen inguruan, berezko hizkuntzaren inguruan. Hori ez gertatzeko neurriak jartu beharrean, ingelesa sartzen dute eta artean gainera eztabaida faltsu bat sorraraziz. Euskara eta ingelesa kontra jarriz, guz gaude ingelesaren kontra, nahi dugu gure belaunaldi berriak euskaldun eleaniztunak izan daitezen, baina horretarako pai ereduak ez du balio. Euskara Nafarroa osoan ofiziala izatea. Nafarroako gobernuak 3,1 milioi euroko laguntzak iragarri ditu 20.000 biztanletik beherako udalerrien hornidura sistemak hobetzeko.
Maiatzaren 9 aurrera eskatu ahal izango diren diru laguntzei esker, Nafarroako eremu askotan oraindik 160 gora dagoen urgaleren 100koa murriztu ahal izango da. Presentamos una línea de ayudas dotada con 3,1 millones. Bernardo Ziriza Lurralde Koheziorako Kontseilariak prentsaurrekoan iragarri duenez 3.153.155 euroko laguntzak emango dituzte 20.000 biztanletik beherako udalerrietako sareetan hornidura sistemak hobetzeko eta galerak murrizteko. Laguntza horiei esker Nafarroko eremu askotan oraindik 160tik gora dagoen ur galeren 100koa murriztu ahal izango da. Laguntza lerro honen helburua da eraginkortasuna hobetzea, banaketa sareetako ur galera murriztea eta udalerri txiki eta ertainetan edateko ur bihurtzeko gordailu eta instalazioen bilketa konpontzea eta hobetzea. Izan ere, udalerri horietan jarduera horien kostuak eragotzi egiten du titularrak horiek benetan gauzatzea eta horrek ura eta energia asko aurreztea eta hornidura hobeto bermatzea dakar. Cambio climático en materia hídrica en Navarra. Landa garapenak 30.000 euroko diru laguntza emango du abeltzaintzako lehiaketa kantolatzeko. Deialdiaren helburua bereen hautaketa eta Nafarroako arrazak sustatzea da. Landa garapeneko eta ingurumeneko departamentuak Nafarroko abeltzaintza lehiaketen antolaketa finantzatzeko 30.000 euroko laguntzen deialdia argitaratu du Nafarroko aldizkari ofizialean. Diru laguntza horren helburua da abeltzaintza aukeraketa eta arrazen sustapena sustatzen duten azokak, erakusketak eta edo enkanteak egiten segitzea. Lehiaketa hoien antolatzaileek departamentuak baimendu beharko dituenak eskabidea aurkeztu ahal izango dute ekainaren 3 arte. Izapide fitxaren bidez edo aurrez aurre. Landa garapeneko eta ingurumeneko departamentuaren erregistroan arloko bulegoetan edo Nafarroko gobernuaren erregistroko eta arretako beste edozein bulegotan. Deialdiaren oinarrietan jasotzen den bezala ekitaldi antolatuaren eta arrazaren arabereko zenbateko desberdinak emango dira. Horrela erakusketa enkante edo lehiaketaren kasuan lehiaketa bakarra diruz lagunduko da urte eta arraza bakoitzeko eta horietan 40 euro ordainduko dira Jaka Navarra, Burgete eta Pottoka arrazetako zaldientzat. 40 euro Pirinioetako, Betizuko eta Kastako arrazetako behientzat, 20 euro Euskal Txerri arrazako txerrientzat eta 10 euro Nafar, Latxa eta Sasi ardi arrazetako ardietarako, bai eta Piriniotar arrazako ahuntzentzako ere. Tokiko jai programa baten barruan egun batean zehar egiten diren erakusketen kasuan 20 euro emango dira zaldientzat eta behientzat, 8 euro ardi eta ahuntzentzat eta 10 euro txerrientzat. Laura Aznal izango da EH Bilduren Nafarroako parlamenturako zerrendaburua. Joseba Sironek hautagai gisa errepikatuko du Iruñean. Laura Aznal izango da EH Bilduren Nafarroko parlamenturako zerrendaburua. Alderdi subiranistaren main politikoak bere exekutiboren baliokideek proposatu du 2023ko maiatzeko hauteskundetan hautagai izateko. Bertzalde Joseba Siron Iruñeko udaleko egungo bozeramaileak hautagai gisa errepikatuko du berriro hiriburuan. 2015 eta 2019 artean lortutako alkatetza berreskuratzen saiatuko baita. Nafarroko Unibertsitate Publikoan ekonomi lizentziaduna Aznal kontabilitatean eta finantzetan aditua da. Ezkabarteko udalean zinegotzi izan zen 2015 eta 2019 artean eta EH Bilduren zerrendan 3. postua lortu zuen azken foru hauteskundetan. Bakartxo Ruiz eta Adolfo Araizen atzetik. Legegintzaldi hontan ingurumen gaietan eta garapen ekonomikoan bozeramaile izan da. SOS Nafarroa 112 zerbitzuak 1000 gertakari baino gehiago kudeatu ditu Doneiako ebideko ibiltariekin azken 3 urteetan. Remirez lehendakariordeak larrialdietako dispositibo aurkezteko ekitaldian parte hartu du gaur goizean eta zerbitzuak ia 183 aldiz mobilizatu zituen bere baliabideak. Nafarroko gobernuak Luzaiden ekindako jardunaldi batean, foru komunitateko Doneiako ebidean barne zuzendaritza nagusiaren bidez, mobilizatutako segurtasun eta larrialdietako baliabideak aurkeztu ditu. Historikoki ibilbide horretako lehen herri nafarra izan da Luzaide. Ekitaldian, Remirez lehendakaritza berdintasun funtzio publiko eta barne sailburua eta Amparo López barne saileko zuzendari nagusia izan dira eta Nikolas Camino alkateak harrera egin die. Erromesei arreta emateko prestatutako dispositiboa ezagutzeko.
SOS Nafarroa 112 zerbitzu larrialdiak kudeatzeko zentro bakarra eta erkidego osorako integratua da. Eta bertatik zentralizatzen dira deiak, ondoren polizikidegoetara, suhiltzaileen zerbitzuetara, babes zibilera eta osasun zerbitzuetara bideratzeko esku hartzeak. Guztien artean honako baliabide material hauek dituzte: erreskate helikoptero bat, osasun helikoptero bat, lur orotako hainbat ibilgailu, baso oruga bat, hau da mendiko erreskaterako ibilgailua, motor elektrikoak eta elurrezkoak, hainbat anbulantzia, osasun furgoi bat aginte postu aurreratua, eta hainbat dron. Giza baliabidei dagokionez, suhiltzaile zerbitzuko erreskate teknikoko taldea eta osasuneko lehen mailako atentzioko taldeak zerrendatu dira. Gainera, telefono bidezko 3 arreta gune daude eta SOS Nafarroa 112ra zuzeneko sarbidea dute estaldurari gabeko gune kritikoetan, Izandorre, Fuenterroldan eta Lepoeder aterpetxeetan. Navarra Biomed eta Nafarroako Ospitale Unibertsitarioak aptitude eta optimage mugaz gaindiko proiektuen emaitzak aurkeztu dituzte. Adinekoen bizi kalitatea hobetzeko asmoz hainbat ekintza egin dira, hala nola 2008ko abendutik 2022ko apirilera, nouko geriatria zerbitzuan ospitaleratutako 1025 pazienteren tratamendua ebaluatzea. Mugaz gaindiko aptitude eta optimage proiektuetako talde zientifikoek Navarra Biomedek koordinatuta eta Nafarroko Ospitale Unibertsitarioak eta bertze erakunde eta entitate batzuekin lankidetzan, bai eta Erresuma Batuko, Irlandako, Frantzia eta Txileko aditu nabarmenekin ere, hoien emaitzak aurkeztu dituzte Iruñan egin den zahartzeari eta osasunari buruzko horizonte berriak izeneko jardunaldi zientifikoan. 2 proiektuak eskualde garapeneko Europako funtsak Interreg Espainia, Frantzia, Andorra programaren bidez 165 konfinantzatutakoek aukera eman dute. Pirinioa mugaz gaindiko eremuan adinekoen mendekotasuna prebenitzeko ekintzak edatzeko. Zaintza, prestakuntza, ikerketa eta berrikuntza sustatuko duten adituen sare bat sortuz. Hoien artean 2020ko abendutik 2022ko apirilara bitarten geriatria zerbitzuko 1000 paziente baino gehiagoren tratamentoren ebaluazioa egin da. Nafarroako gobernuak maiatzaren amaieran hasiko du etxabakoitzeko UPS aldatzeko herritarren parte hartze prozesua. Prozesuaren ondorioak uztailean izatea aurreikusten da. Nafarroko gobernuak maiatzaren amaieran hasiko du etxabakoitzeko udalez gaindiko eraginaren plan sektoriala aldatzeko herritarren parte hartze prozesua. Partaidetza prozesu horren ondorioak uztailean izatea aurreikusten da. Gogoratu gobernuak 3 aukera proposatu dituela PESIS aldatzeko eta bideragarri egiteko. 3 aukerek etxe bizitza babestuen kuota bizitegi garapen osoaren ia 60%raino handitzea aurreikusten dute, merkataritzagune handiak eta 3. sektorekoak bulegoak murriztaren kontura. Aurreikusitako egutegiaren arabera, maiatzaren 24an partaidetza plana aurkeztuko zaio. Abiadura handiko trena Iruñerria Partzuergori, Nafarroko gobernuak, Iruñeko udalak, Zizur Nagusiko udalak eta Zizur Nagusiko eta Zizur Zendeako zendeak osatua. Ondoren, Nafarroko gobernuko sailetako eta Partzuerga osatzen duten udaletako teknikari eta abokatu interesdunei jakinaraziko zaie. Maiatzaren 27an argitaratuko da Nafarroko gobernuaren webgunean parte hartzeko plana. Iradokizunak idatziz aurkezteko epea maiatzaren 30etik ekainaren 24 arte luzatuko da. Mario Zerdan Paiok irabazi du Iruña Ribialen 7. edizioa. Ainhoa Sueskun eta Ana Galbe Down sindromea Nafarroako elkarteko berri emaileak lortu dute lehiaketako kartel honenaren saria. Mario Zerdan Paiok irabazi du Iruña Ribialaren 7. edizioa pasaden apirilaren amaieran Gazteriaren etxean egin zen herriko kultur eta informazioari buruzko lehiaketa digitala. Zerdan beste 54 gazterekin podiumean lehiatzean ari zena, material informatikorako 200 euroko saria jaso du Fernando Aranguren Gazteria zinegotzi berexeren eskutik. 2. postua 150 euroko sariarekin Jaime Albeloa Paniguari egokitu zaio. Podiumneko 3. Beatriz Carlota Alentza karro izan da 100 euro jaso dituena. 2022ko gazte artearen topaketetarako izen emateak zabalik aurtengo zuzkidura 131.000 eurokoa da eta irailaren 30etik urriaren 2 bitartean egingo da Uharten.
Nafarroko Gazteriaren Institutua Gazte Artearen Topaketak programaren 38. edizio deitu du, 14 eta 30 urte bitarteko gazten sorkuntza artistikoa sustatzeko. 131.000 euroko partidarekin. Programaren helburuetako bat gazten banakako eta taldeko sorkuntzak sortzeko, prestatzeko eta erakusteko plataforma izatea da, eta aldi berean arte komunitatearen kontzientzia sortzea. Interesa duten personek beren proposamenak aurkez ditzakete modalitate hauetan. Arte eszenikoak eta musika, arte plastikoak eta ikus-entzunezkoak. Diseinu eta literatura maiatzaren 10 ekainaren 13 bitartean, deialdiaren oinarriekin bat etorriz. Hautatutako proiektuak irailaren 30 urriaren 2 bitartean, Uharteko Arte Garaikideko Zentroan egingo den jaialdi artistiko batean sartuko dira. Gainerako parte hartzaileekin eta herritarrekin trukeak eta tailerrak izango dituena. Gazten topaketak Nafarroko Gazteriaren Institutuak 1984 geroztik bultzatutako programa bada, artista gazten artean sormen lanaren ekoizpena erraisteko helburuarekin. Erakusketarako eta obrak trukatzeko guneak sortuz, hoien profesionalizazioa sustatuz eta sareko lana eta komunitatea sortuz. Iruñeko udalak baimena eman du Sarasate pasalekuan Karitasen tombola jartzeko. Astelenean hasiko dira instalazioa muntatzeko lanak, ohi bezala maiatzeko azken asteburuan ireki ahal izateko. Iruñeko udalak herritarren segurtasunerako ebazpen baten bidez, baimen eman du Sarasate pasalekuan Karitasen tombola jartzeko. Gaur hasiko da txartelak saltzeko eta saria banatzeko gunea hartuko duen egitura instalatzen. Ohitura denez, tombolaren irekiera maiatzeko azken asteburuan izango da eta uztailaren 15 arte egongo da zabalik. Jorge Cardarelli artistaren serendipia erakusketak Ziudadelako mistuen eraikina kolorez eta optimismoz bete du. Kolorearen bidez ikuslea gonbidatzen du espiritualitatean eta introspekzioan sakontzera norbere burua eta inguratzen duen mundua ezagutzeko. Jorge Cardarelliren obren sormen berezkotasuna ekainaren 26 arte Ziudadelako mistoen eraikinean bisitatu ahal izanen den erakusketaren izenburuan bertan markatuta dago. Erakusketan artistak kolore eztanda eta trazu askatasuna aurkezten ditu, eta horrek erakusketaren izenak jasotzen duen bezala serendipian pentsatzera eramaten du. Izakiarentzat ustegabeko aurkikuntza bat. Ustegabeko aurkikuntza baten bidez gertatzen dena. Kasualitatez sortua intuizioz edo zortez, beste gauz bat bilatzen ari garenean. Aurkikuntza horrek heltzen dio gizakiak inguratzen gaituen mundua ulertu eta konprenitzeko espiritualtasuna eta introspekzioa sustatzeko duen beharrari. Jorge Urdanoz Iruñeko udaleko kultur eta berdintasun alorreko zuzendariak eta artista berak aurkeztu dute 30 bat margolanez osatutako erakusketa, gehienak tamaina handikoak dira eta koloreak puntzesko eginkizuna du. Tonu gorriak, urdinak, horiak eta arrosak nagusitzen dira margolanetan eta bizitasunari, energiari eta optimismori keinu egiten diete. Balio horiek beste alderdi batzuk betetzen dituzte ala nola izakiaren askatasuna eta espiritualtasuna. Maiatzaren 16tik 19 bitartean Ekozine Zinema eta Ingurumen jaialdiko sail ofizialak 4 dokumental proposatzen ditu eta 7 herrialdek parte hartzen dute horietan. Aste honetan Golen Baiona Zinemetako lehiatilean jaso ahal izango dira gonbidapenak. Maiatzaren 9 Ekozineko sail ofizialeko gonbidapenak jaso ahal izango dira Golen Baionako lehiatiletan. Izan ere, jaialdiaren zati hau Iruñan izango da maiatzaren 16tik 19. 4 egunetan zehar 7 herritan elkarrengandik oso urrun dauden puntuetako nazioarteko 3 dokumentalez eta ingurumenean eragina duten gaiei buruzko film espainiar batez gozatu ahal izango da. Proiekzio bakoitzaren ondoren solasaldi bat izango da egileekin. Saiotarako sarrerak libreak izango da edukiera bete arte. Gaur astelena inglesezko azpitituluekin italiarezko On Heart filma proiektatuko da. Tutto e connesso. Francesco de Agustinisek zuzendutako filma abeltzaintzako ekoizpen hiperintensiboa abeletxe bioteknologikoetan eta elikadura sistema globala klimaldaketan, epidemietan eta biodibertsitatearen kolapsoan nola laguntzen ari den azaltzen duena.
Asteartean Golen Baionara hurbiltzen direnek Amuka azpitituluekin ikusteko aukera izango da. Frantsesez eta Xualiz filmatua eta Antonio Spanok zuzendua bere argumentua nekazaritza kooperatibetan eta gosearen aurka borrokatzeko dute ahalmenen oinarritzen da. Indigenen iraultza da gidoiaren erdigunea. Alexandre Berman eta Olivier Polleten lanak inglesez sonorizatuta Bigarren Mundu Gerraz geroztik Ozeano Barean izan den gatazkarik handienari buruzko argi ematen du. Munduko naziorik gaztenean kolonizazioaren kate ikusgarri eta ikusezinak azaleratuz. Azkenik ostegunean Silvia Pradas zuzendariaren La Senda del Pastor filmarekin itxiko da sail ofiziala. Filmak bidai bat proposatzen du. 2019-tik 2020 bitartekoa belaunaldi desberdinetako 6 artzain emakume eta gizon ahotsa altxatuz beren bokazioa eta landako bizitza babesteko. What's wrong? Donestebeko udaberriko ferian nahari honenak saritu ziren. 2019ko azken edizioan baina 4 gehiago 9 artzainek aurkeztuak. Malerrekako ari lehiaketaren 14. edizioan parte hartu zuten Donesteben ostiralean udaberriko azokaren barruan. Udalaren eta Zedernagara lurren antolaketan. Ahari hoietako 9 ileorikoak ziren mutur gorriak eta 3 besterik ez mutur beltzekoak. Eskualdean urriagoak, izan ere edizio bazutan ez da mota horretako bururik aurkeztu. Lehiaketa latxarrazako alentza zen, nekazaritza eta abeltzaintzako ustiategietan hasitako eta Malerreka eskualdean erroldatutakoak. Pedro Josin Martin tratulariak Alfredo Basterra albaitariak eta Patxiku Mitxelena Zubietarak osatutako epaimahaiaren arabera aurkeztutako ganadua kalitate handikoa zen. Mutur gorrian Iturengo Zubialde baserriko Isidro Bazterrikak aurkeztu zuen onena lehen sariaren 120 euroak eraman baitzituen. Bigarren saria Zubietako Txekenea baserriko Mikel Mendiburuna izan zen. 70 euroko sariarekin eta 3. saria Donestebeko Elbistegi baserriko Koro Antxorenarena izan zen 50 euro. Mutur beltzen artean dotazio bereko lehen 2 sariak postu hoietan ohikoak den Zabalteneako Donamariko Jose Maria Indaren ale banarentzat izan ziren. 3. postua Donamariara Porretxeneako Jose Miguel Lasagaren aharientzat. Pello Gerrazenea zinegotziak banatu zituen sariak. Hoi bezala ahariez gain, behi eta zaldia zindere izan zen. Asto batez gain Merkatu plazan Mikel Mendiburuk eta Martina nahiek egiten duten lanari esker. Artisautza erakusketa eta salmenta ere izan zen Jose Luis Olaizola, Roskilue, Lourdes Goñi, Josepa Loiarte, Marimar Torresek, Malu Alvarezek, Larraiz Perales eta labur bilduz giro aparte izan zen Merkatuko plaza inguruan. Arratsaldean kalejira batekin jarraitu zituzten ospakizunak udalak eta San Miguel ikastetxeko erreka guraso elkarteak antolatua. Eskola bideak proiektua ikastetxerainoko ibilbide seguruak inauguratzeko eta irakasteko. Kalejira zentroan bertan amaitu zen eta bertan txokolatada puzgarriak aurrentzako tailerrak eta musika izan ziren. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.